Ongi etorriak Transit Gernika aldi baterako erakusketa berri. Erakusketa honetan, Transit Gernika erakusketa honetan, pizka bat memoriaren eta kartografiaren ibilbide bat egin nahi dugu Gernikan zehar. Zer gogoratzen du Gernika, zelan jakin zuen jendeak Gernikan gertatu zena? Eta zer ikus daiteke gaur egun egun honetatik eta zer desagertu egin da? William Smallwood egurtxikik egindako, 70. hamarkadan egindako entrevistetatik abiatuta, dokumental bat ikusi izango dugu, zeinetan gaur eguneko pertsonak lehengo testigantza horiek irakurri eta azalduko dituzte. Memoriaren geruza katalean gaude eta bertan memoriaren kartografia bat egin nahi dugu. Bi momentu ezberdin erkatuko ditugu edo momentu ezberdin batzuk erkatuko ditugu eta hemen ikusiko dugu lehengo pertsonaiek zelan azaltzen diguten lehen bereien begiekin ikusen zuten Gernika zelakoa zen eta bestaldean gaur egungo pertsonaiek zelan azaltzen diguten gaur eguneko Gernika eta aldatu diren gauza guztiak. Begien zubia eta honetan sasoi biren arteko zubi bat egin nahi dugu lehena eta orainena astuz. Eta azkenik hezur eta sal atala. Iragandaren gainean oraina, lehengo pertsona gaur egungo lekuetan. Nahasketa hori bideratzen duen montai erakargarria. Transit Gernika, Gernikako Bakeren Museo Fundazioak sorturiko aldi baterako erakusketa da, eta erakusketa honetan Ibai Agurri argazkilari eta Xavier Crespo zinemagilearen laguntza izan dugu.